orokorra. Orokorra da hori. Kaixo atxaldeon, ongi etorri kaska efemera. Atxaldeko 8:05 gutxi dira. Hemen nauzue San, gaurko saioaren animatzailea izanen naiz. Eta nekin batera, solaskide izanen ditut, Luken Muñoz. Luken Muñoz, atxaldeon. Bai. Maitina, atxaldeon, ongi? Bai. Izaro, ongi? Bai, ongi naiz. Zer errandu dute teknikotik? Ados, beraz, gaur lau gai aipatuko ditugu, gai batzuk landu ditugunak. Zuen kasuan, ze gai aipatu duzue? Be guk aipatu dugu ontziolak. Ontziolak hemen aski handiak ziren iduriz. Ze materialarekin egiten ziren barkuak hemen? Egurra eta burdina. Eta egur hori nondik hartzen zuten? Arboletik. Hemengo basoetatik agian? Bai, jaritzetatik. Gaur egun metalarekin ere egiten da? Bai, hiltzak sartzeko eta zakedola. Eta zein dira desberdintasun handienak lehenoko barkuak eta gaur egungo barkuen artean? Orain, teknologia haintzinatu delakotz, barkuek hobeto atxikitzen dute eta erresistenteagoak dira eta ikasi dira molde batzuk ongi atxikitzeko uainetan eta hola. Eta eraikitzen dituzten barku guziak zertara dira? Nabigatzeko. Bai, batzuk ahantzatzeko eta besteak denbora libre pasatzeko. Gaur egun fabrikatzen dituzte hemen? Bai, batzuk. Itxaslapurren barku batzuk ere ikus daitezke? Ez, lehen aldiz, beste egietara joaten zirenean, ejaten zuten itxaslapurren barkuak zirela. Bai, Oriokoak iduriz, beste egietakoak uste zuten Orioko barku hain handiak zirenez, uste zuten itxaslapurrak zirela. Interesgarria. Eta ze ikasketa egin behar da itxasuntzi baten eraikitzeko? Zuek animatuko zinatekete? Hasiran izan behar da laborari, zenta hautatu behar da zuaitz ona, forma onarekin, eta gero hori utzi behar da hilabete batzuk idortzen. Zuek ikasketak, zui Luken ikusten zira itxasuntziak egiten, hori hori etortzen eta itxasuntzi batzuk egiten? Bai. Bai? Gustora ingo zenuke? Bai. Ez nuke maitatuko matematikak. Matematikarik eta pentsatzeta asko behar direla. Kalkulatzeko egurrak nola eman eta... Luzirak, zabalerak, pisuak... Ez dakitz beste zerbait bauzue gehitzeko gai honen inguruan? Agian, leheno, hasiran, dena ahantzarentzat egiten zuten, barkuak ez ziren beste deustako balio, justu ahantzarako. Hemen, oain zuekin bukatu dugu, agian norbait agurtu nahi duzu edola hemendik? Nahiko ginoke agurtu Eider, hau guztia irakatsi diguna, eta bera ahaunean aritu da urten, eta bera eskertu nahiko ginoke. Asko ikasi dugu harekin. Eta agian etxetik aitzen ari den norbait agurtu nahi duzue?
Bai, burasoak eta aizpa. Bai, Luken, zu, norra gurtuko duzu? ben nire aitaitzaman eta nire aizpa. Eta Zero? benik nire burasoak, normal nire gatua, eta ben nire aizpak. Mil esker, Luken, Maitena eta Izaro, eta hemendik tarte batzen buruan, behiste gai bati buruz zaituko gira, gai hori izanen da bale eiza.